gure lana aurkeztuko dizuegu. Garaje bat eraiki behar izan dugu 5 urteko umeei emateko. Erabili dugun materiala hau izan da: kartoia, papera, pegamentoa, zeroa, soka, berbera eta koloretako zeroa. Garaje erabiltzeko lehenik gure garajea paperean diseinatu genuen. Ondoren materiala betu genuen, gero garajea eraiki genuen. Azkenik tenpera ekin eta pegatzen apendu dugu. Proiektu honekin taldea lan egitea oso zaila dela konturatu gara, baina taldean lan egitea ikasi dugu. Proiektu oso dibertigarria izan da.